Oraintxe bertan, horietako batzut entzuteko parada izango dugu. Az gaitezen inaugurazioarekin. Y en primer lugar, para darles la bienvenida... Ongi etorri emateko gure hirira, Gasteizean, Green Capital delakoa, Global Green City, hiri berdetik ekonomia berdera pasatzen ari dena. Eta enplegua sustatuz, oinarri funtsezko gisa, transizio filosofia honetan. Horregatik egingo diot Gorkara Urtaran Agirreri, Gasteizko alkate jaunari. Hitza duzu. Señora vicepresidenta, vicelehendakari, diputado general. Lehendakari ordea, vicepresidenta Andrea, agintariak, bertaratu zaten guztiak, arlo ekonomiko guztiak. Honetara, alkate bezala benetan plazer bada olako jardunaldi batean egotea, batez ere hausnarketa txiki bat konpartitzeko zuekin guztiokin. Planetak larrialdi bat du eta agenda bat. Batetik, larrialdi klimatikoa, eta bestetik, 2030 agenda. Eta agenda hori ere konpartitzen dugu Gasteizen. Eta horregatik oso importantea dere, lan merkatuaren inguruan hausnarketa hori egitea kontuan izan da larrialdia eta munduko agenda horiek. Muy buenos días a todas y todos y bienvenidos a Vitoria. Uno guztioi, ongi etorria Gasteizera, nik besterik gabe gogoeta labur batekin nahi dut gure hiriaren inguruan. Gasteiz, batez ere, Gasteizek bi arima ditu, bi ideia nagusi ditu batetik. Hiri berdea da eta hiri industriala da, ondo esan den bezala, Gasteiz hiri jasangarria da. Eta Europako kapital berdea da, hiriburu berdea da, 2019an eta hainbat azpiegitura berde ditu hiria. Gasteiz da garapen jasangarrien helburua gehien metitzen dituen hiria Espainian, eta hori korporazio askoren laguntzera esker izan da, batez ere herritarren bultzadari esker. Oraindik lan handia dugu egiteko. Beste arima industriala da. Industriak presentzia oso handia du gure hirian. Lanpostueneko 25%tik gora sektore horretan. Sektore horretatik datoz. Eta bertako produktu gordinaren 30% industriatik dator. Eta badu beste ezaugarri bat ere Gasteizek gaitasuna izan duela urte askotan oreka ezinbesteko bat izateko berde denaren eta industrial denaren artean. Eta hori erronkagarri bat dugu esku artean. Hau da, hiri berde hau, hiri industrial hau bihurtu nahi dugu ere ekonomia berderen oinarri. Eta horrela Gasteizen nahi duguna da ekonomia berderen aldea apustu egin, eta hori egiten dugu baita ere denok batera Gasteiztar guztien laguntzarekin. Besterik gabe hurrengo aurkezpenari emango dititza, opa dizuet emankorrak izango direla, eta lan merkatuaren inguruan gogo eta egingo duzuela baita ere lan inklusiboaren inguruan. Ezin baitugu langabezia eta sare gorenak izan, eta ez ere hiri inklusibo bat ere behar dugu, eta denontzat inklusiboa izan dadin. Egunon eta jardunaldi onak izan. Mila esker Urtaran jauna, hablaremos de la transición ecológica. Transizio ekologikoari buruz hitz egingo dugu, alkateak jadanik aipatu du. Kongresu honetan zehar hori izango da hiruela aldaketatik bat, hau da enpleguaren estrategiaren barruan. Orain, ikusi badakigunez, erakunde guztiak gogoeta prozesu batean daude, eta antzeko ekintzak ari dira aurrera eramaten. Hau da, merkatuak dituzten arazoak dira arazo nagusietako bat. Herritar guztien artean zundaketa demoskopiko guztiek esaten dute. Enpleguaren sustapenean, merkataritzan eta baita ere turismo sustapenean, foru administrazioan, birziklatze pertsonala bultzatu nahi dugu langabetuen artean, eta baita ere zirizgarri egon daitezkeen langabetuen artean. Cristina González kontatuko digu orain enplegu merkataritza eta sustapenaren foru administrazioaren saileko diputatu Andrea. Egunon denoi, buenos días, señora vicepresidenta. Egunon, lehendakari ordea, kontseilaria, alkatea eta hemen zaudeten pertsona guztiei. Kongresu hau
enplegu kongresu hau interesgarria da eta batez ere egoera honetan. Enplegua, okupazioa baina zerbait gehiago da. Enplegua gizarte batean parte hartzeko bitartekoa da. Gizarte heldu batean ondasunak ekoizteko, aberastasuna sortzeko, eta baita ere aurrera bidean dagoen gizarte batean parte hartzeko. Eta baita ere erraztu ahal izateko modu pertsonala, baita ere pertsonen emantzipazioa, eta baita ere beren autonomia, beren bizibidea ateratzeko. Baina baita ere enpleguak erraztu egiten ditu ze baliabide diren beharrezkoak ongizate eredu batekin laguntzeko gure gizartean gu horretan bai gaude eta horrek eskubide bat ematen du osasunerako, hezkuntzarako eta prestakuntzarako. Baita ere etorkizuna pasibo bat, pentsioen bitartez. Eta baita ere inbertsio publiko bat mugikortasunean, baita ere kultura sustatzeko orduan, politika sozialetan eta ezaugarrienak kontuan hartzen zituenak. Enpleguak gainera berdintasuna praktikatzeko gunea da. Genero berdintasuna, baina baita ere berdintasuna gaitasun desberdinak dituzten pertsonen artean eta batez ere enpleguak zentzua ematen dio askatasunaren adierazpide egokienari. Horregatik enpleguaz hitz egiten dugunean kalitatezko enpleguaz ez dugu hitz egiten zerbait lausoaz, baizik eta hitz egiten dugu gizartearen bizkarrezurraz, gizarte demokratikoa. Enpleguaz hitz egiten dugunean hitz egiten dugu ze bitartekoen bidez laguntzen diogu gizarteari, edo egiten dugun ekarpena gizarteari, arlo pertsonalaz harago, ze enplegua sortzen dituen aberastasunez gainera, zerga politika bat ere sortzen da, eta horri esker etengabe aukerak ere sortzen dira gainerako pertsonentzat. Enplegua herri honetan alde batetik publikoa, beste alde batetik pribatua da, beste edozein merkatu ekonomian bezala. Eta lagundu egiten du bizikidetza eredua aurrera eramaten. Une honetan dugun eredua. Administrazio publikoak sustatzen dituen kontzeptuen inguruan, Espainiako gobernuak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko ere hiriak. Baita ere administrazio, esatu dudan bezala, tokikoak, foralak, baita ere Euskal Jaurlaritzak eta baita ere Europa mailan guztiz eginkizun eta betea behar bada, bitarteko badelako, herritar guztientzat eta baita ere etorkizuna delako. Enpleguaren unibertsoa, nik uste dut jardunaldi hau oso ondo datozela, gogo eta egiteko, irekia delako, aldakorra delako enplegua. Nik batzuetan esango nuke, enigmatikoa ere badela. Ze irekita baitago hainbat fenomeno eta egoera hasi berrietara, beste batzuk aurresangarriak diren bitartean, beste batzuk gainera dozkigunak, eta atentzio etengabe eskatzen digutenak eta gogo eta etengabe. Hau da, kongresu honetan egingo dugun bezala Eusko Jaurlaritzaren laguntzaz eta lan kontseilaritzaren laguntzaz Idoia Mendiaren bitartez. Gaur lantzen ditugun fenomenoak enpleguaz hitz egiten dugunean, aldaketa klimatikoa du izena, transizio energetikoa, baita ere transizio digitala, robotizazioa eta migrazioak, pandemia, fenomeno hauekin guztiekin, enpleguaren erronka hirukoitza da. Alde batetik neurriak hartu behar dira eta enpleguaz berehala arduratu behar dugu. Baita ere eraldaketa guzti hau sortuko dituen enpleguarena, baina baita ere beharrezkoa da pentsatzea. Ze enplegu egongo den hemendik 10, 20, 30 urtera. Ze gogoeta horien mende, edo gogoeta horietan oinarrituz ikusiko dugu ze enplegu eredua izango dugun, ze prestakuntza behar den etorkizuneko langileentzat, jadanik prestatzen hasi behar ditugunak 20-30 urte barru. Eta nik uste dut hau erronka oso handia dela etorkizunari aurre hartzeko eta bete behar bat dela. Enplegua ez duenak aukera bat nahi du. Eta ikasketa batzuk bukatu dituenak behar ditu bere ikasketak baliozkotu lan baten bitartez eta enpleguak duena segurtasun bat behar du, espektatibak batzuk behar ditu eta berme batzuk bere lana aurrera eraman izateko. Hauen gatik, guztien gatik,
eta agertoki hauen gatik guztien gatik, kasuistika guztiak kontan hartuz, horregatik kezkatuta gaude eta administrazioak kezkatuta gaude. Ze horretan dago ere kezkatuta herritargoa. Eta munduan zientziak, teknologiak eta berrikuntzak horren besteko lekua duten leku horretan eta giza balioak ere bai, gazteei ateak zabaldu nahi dizkie, prestakuntzaren ondoren enplegu bat aurkitu dezaten. Hau da, aurrera eramaten diren politika guztietan, genero berdintasunetan, gizona eta emakumea baldintza beretan laneratu daitezen. Eta gainera, enplegu politika guztiekin, enplegu babestuarekin, desgaitasunak dituzten pertsonek aurkitu dezaketen autonomia hori bere bizitzan. Sortu behar ditugu espazioak, observazioetik eta inteligentzia aplikatzetik, aibatzi dezaten ze aldaketak behar diren berriei, premiei aurre egiteko. Eta gainera bizitza espektatiba handiagoa denean eta desertizatzen den horretan. Eta batez ere pertsonak elikatu behar dituenak, bermatu behar duen aurraren erabilera gero eta aurreagoa den elementua, eta baita ere gu elikatzeko modua. Gero eta jasangarritasunaren kontrago dagoen une horretan. Behar ditugu enpresa eredu aldakorra, konbentzionalak izango ez direnak. Ez dut inor kezkatu nahi eta pentsatzea nahiago dut esatea eta pentsatzea gizadia gai dela etengabe tresnak diseinatzen alternatiboak etorkizun hobea antolatzeko. Jardunaldi hauek hain zuzen ere bilatu egiten dute oreka hori, berehalakoa denaren artean eta datorrenaren artean, hau da zer egin behar den epe laburrean eta zer egin behar den epe ertainean eta luzean. Beraz, ongi etorriak gogoeta guztiak eta aukera guztiak eta erronka hauen alderdirik onena da haien ebazpena denon eskuan etan dagoela. Eta beraz, lan bikaina egin dezazuela, ondorio bikainak atera dezazuela eta eskerrik asko denoi Araba aukeratzeagatik eta Gasteiz aukeratzeagatik kongresu hau egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, González anderea. Eta agintarien agurrekin amaitzeko, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea eta lan eta enplegu sailburua den Idoia Mendia dugu gurekin. Durante su responsabilidad como vicelehendakari segunda, lehendakari, bigarren lehendakari izan den bitartean eta kontseilari izan den bitartean etengabe errepikatzen ditu bi hitz bere parte hartze guztietan. Ko-gobernantza eta ze premia ditugun enpleguan parte hartzen duten guztiak lerro berean jartzea. Eta baita elkarrizketa. Hau da, kongresu honek aukera paregabea ematen dugu horretarako. Seguru nago hemendik horretarako gobernango dela. Kira. Egunon guztioi. En primer lugar, vicepresidenta. Lehenik eta behin, Espainiako gobernuko lehen presidente ordea, mila esker hemen gurekin egotea eta Gasteizen egoteagatik. Eta ongi etorria Euskadira. Bienvenido y muchísimas gracias también. Ongi etorria ere bai, naiz eta modu virtualean izan Schmidt komisarioari eskerrak y a la teniente de diputado general. Eta diputatu ordeari kongresu honetan parte hartzeagatik. Hemen ditugu erakunde guztiak, enpleguarekin zerikusia dituzten erakunde guztiak, enplegu hobea sortzeko Euskal Herritarrentzat. Kongresu honek Gasteiz bihurtzen du kolaborazioaren hiriburu eta Araba ere erreferente bat gizarte hobe bat sortzeko. Ongi etorriak kongresu honetara etorkizunari konfiantzaz begiratzen dion kongresua. Bizi dugun iraultzaren premiei erantzuten dien enplegu bat eraikitzeari begiratzen duen kongresua. Kalitatea, berdintasun eta inklusio beharrei erantzuten diena. Euskadiren berreraikuntza sozial eta ekonomikorako ezinbesteko 3 erronka. Hauxe da, Eusko Jaurlaritzaren konpromisoa legegintzaldi honetan eta enpleguaren Euskal Estrategian markatutako ibilbide orria.
Eta ez dira edukiak bakarrik, lan egiteko modu bat da. Elkarrizketa, akordioa eta eragile sozial eta politiko guztien konpromisoa Euskadi kohesionatuago bat lortzeko. Akordio hori ezinbestekoa da erakunde guztien artean ere. Hori da hemen biziko duguna. Gasteiz izango da lankidetzaren hiriburua eta Araba izango da gizarte hobe bat eraikitzeko moduaren erreferentea. Izan ere, hemen hirugarren sektoreak, enpresek eta sindikatuek, udalek, aldundiek, Eusko Jaurlaritzak, Espainiako Gobernua eta Europako Batzordeak parte hartuko dute. Zaila da, agente guztiak 2 egunetan biltzea, baina gure gogoa izan da eta lortu egin dugu. Orain, ekarpen guzti hoiekin behin betiko bultzada emango diogu beharrezkoa den lege bati, Euskal Enplegu Sistemarena. Enplegu jarduera guztiak antolatuko dituen lege batek Europako erronketara bideratuko ditu eta aldi berean enpresen eta langileen beharrei erantzungo die. Ekonomia berrirako pertsona prestatuak izateko beharra eta lanbide ere prest egon behar da erronkei aurre egiteko. Landu behar dugu herri itun bat kalitatezko enplegu ardatz izango duena gizarte kohesionatu bat lortzeko. Porque en el anterior congreso... Horreko kongresuan legeria hasi berria zenean joan den azaroan hitz egin dizuen ze plan genituen datozen 4 urtetarako eta 2022ko ere bai. Eta gaur egun ekintzei buruz hitz egin dezaket. 3 ekintza aipatu nituen eta jadanik martxan dauden. Alde batetik begirada luzeko bide horria, hau da enpleguaren euskal estrategia 2030erako ze itun sortu dugun herri honetan ekarpen soziala eragile guztien ekarpena sortzeko eta baita ere Eusko Legebiltzarrean, baita ere euskal enplegu estrategia 2021-2024 estrategia markatzen dituenak aurrera eramateko eta baita ere enplegu berria posible egingo duen lanbide berri bat, beste antolakuntza bat izango duena eta bokazio bat desberdin hartzeko erabiltzaileak eta baita ere enpresak ere. Horregatik orain dela urte bete oinarritu baginen ibilbide horri horten eraketan, orain abian jarriko ditugu estrategia berriak, ze tresna berriak eta baita ere baliabideak helburu horiek lortzeko. Baina egiten dugu gainera testuinguru desberdin batean. Ze duela urte bete oraindik ere krisi sakon batean geunden ziurgabetasunez beterik. Euskadin langabeziak indar betean jaitsi zen, baina ez gure ingurunean eta gainerako Espainian ez bazen jaisten, horre baldintzatu egingo zuen gure etorkizuna. Duela urte bete pandemiaren olatu berriak zetozen eta oraindik ez genituen txertoak eskura. Espero genituen Europako funtsak, baina oraindik ere lanean ari ginen gure Euskadi Next proposamenean Espainiako Gobernuan aurkezteko. Gaur zorionez agertokia desberdina da, ere bat desberdina da. Txertaketaren arrakastarekin Espainian, biztan gehienak babestuta daude gaixotasunaren aurrean eta berreskuratu dugu suntsitu den enpleguaren 96 aurrera egiten dugu gizarte segurantzan itzenen mandako pertsona kopuruan eta aurrera egiten dugu baita ere resilientzia eta rekuperazioaren funtsen lorpenean eskuragarri ditugu, pentsan nire sailean, eta politikak indartuko ditugu horrela, jadanik hasita zeudenak, eta lagunduko digute ere proiektu berriak diseinatzen. Zertarako, oraindik ere zailtasun handiak aurkitzen dituzten pertsona horiei laguntzeko, emakume laguntzeko, gazteei laguntzeko, 55 urtetik gorako pertsonei laguntzeko enplegu bat sortzen eta baita ere desgaitasunen bat duten pertsona laguntzeko. Baina baita ere beste defizit batzutan lan egiten dugu arrastakara daramazkigunak eta horrela gogo eta partekatuak egin alitzen ditugu azken urteetan. Hurbildu egin nahi dugu enpleguaren zerbitzu publikotik enpresetara hobeto jakiteko ze behar dituzten. Eta ezagutza horretatik abiatuta lanbideren eskuragarritasuna eskaintzea pertsona prestatzeko behar handienak dituzten horretan. Ze lanbideek datu baserik onena du baliabide egokienak eta gaitasunik onenak aukera horiek eskaintzeko. Enpresak eskaintzen dituztenak enplegu bila dabiltzen entzat okupatuta egon edo ez. Hau izango da gure apustuetako bat datozen hilabetetan. Talentu ikaragarria dago aurkitzeko, ze gure enpresak eta guk eskaini nahi dugu, ez baitugu aurrera bide ekonomikoa ulertzen kohesio sozialik gabe. Hori da enpleguaren gaineko kontratu soziala eta horri buruz hitz egin nahi dugu kongresu honetan.
Osasun bat dugu, hezkuntza bat dugu eta pentsio sistema unibertsalizatuak ditugu. Badugu inklusio eta diru sarreraren bermatzen duen soldata bat eta lege berri bat prestatzen ari gara. Oinarri sendoa dugu babes soziala eskaintzeko, egitura ekonomiko oso sendoa dugu eta horrek aberastasuna eta ongizatea sortu du denontzat. Eta egitura horretatik, oinarri horretatik, herria oinarri horretatik, hor ere egon behar du sartuta enplegu, kalitatezko enplegua eta enplegu inklusiboa. Ze enpleguak soldata bat ematen badizu eta horrela asetzen bali badituzu zure oinarrizko beharrak eta aurrera bidea izan badezakezu lanbide arloan eta zerbitzu publikorik onena lortu badituzu, desberdintasunaren arrakala gutxitu egingo da eta irtenbide justua emango zaio krisi honi, hau da kohesio sozialaren bidea. Gobernu helburu bat dugu, hau da langabezia tasa jaitsi nahi du 10%tik bera. Eta datuek erakusten digute bide honean goazela, baina oraindik ere konpromiso bat dugu eta erantzukizun erantsi bat dugu. Lortu behar dugu enplegu berria lehengoa baina hobea izatea. Hau da lan eta enplegu saila prest dago bide hori bultzatzeko, Euskadi justuago izan dadin eta aurrera bide ekonomika beti lotuta egon dadin biztanle guztien aurrera bide bitalari. Hau da, bide argia ireki nahi dugu, lankidetza beti ere konfrontazioaren gainetik, gobernantza kompetentzien gainetik. Erantzunkidetasuna, agente guztien artean enplegu arloan, beti ere lehiaren gainetik. Eta erantzunkidetasuna ere enpresaburuen eta langileen artean. Erantzunkidetasuna administrazio publikoaren eta langileen artean, zerbitzu publiko kalitatezkoak lortzeko eta ordaintzeko moduak izan daitezen. Baita ere erantzunkidetasuna biztanle aktiboen artean eta merkatu iritsi ezin dutenen artean. Eta erantzunkidetasuna baita ere zaurgarriak diren pertsonen ondoan lan egiten duten pertsona horientzat. Eskaintzen dugu laugarren kongresu honetan, Europako jauregian bildu ditugu, enpleguarekin zerikusia duten eragile guztiak aukera paregabea da, bi eguneko kongresu honetan, Euskal enplegu sisteman lan egin behar duen guztiok aukera paregabea dugu, beraz. Bi egun hauetan, entzungo dugu hirugarren sektorea, Udala Kaldundiak, Eusko Jaurlaritza, Espainiako gobernua eta baita ere Europar Batzordea. Eta saio hauetako ondorioek lagunduko digute aurrera egiten hemen ezain edo pendiente dugun erroka batean. Hau da gure enplegu sistema eraginkorra izango dena ze, hamarkada bat politika aktiboak jarri genituen martxan. Gu izan ginen azken erkidegoa martxan jartzen eta gero gainea krisisakon batean bergultutan geunden. 2011an lanbide sortu genuen, baina oraindik ere diseinatu behar dugu ze esparrutan funtzionatu behar duen batez ere kontutan hartuz ze konplexutasun ere instituzional duen Euskadi. Beraz, une honetan jardun dute beste erakunde batzuk. Horren ordez, naiz eta kompetentzia esklusiba Eusko Jaurlaritzana den. Eta tokiko dimentsioa kontan hartuz, enpleguan Espainiako lege biltzen dituanak eta oinarrizko tokiko erakundeen araubidean lan egiten duten erakunde guztiak, udaletxeak ere egin dituzte antzeko lanak. Horrekin bat datoz klasterrak eta baita ere kolaboratzaile guztiak, espezifikoki hirugarren sektorekoak. Estos son los hechos a día de hoy. Horiek dira gaur egungo ekintzak eta horregatik hartu dugu gure gain enpleguaren zerbitzu publikoaren legea garatzeko ardura. Oraindik ere, antolatu beharreko eremua da Euskal Enplegu Sistemaren legea egitekoa eta saiatuko gara guztiok gauza bera egin dezagun batez ere efikazia pilatuz. Eta horretarako adostu egin beharko dugu erakundeetako, gizarte zibileko eta bestelako gizarte arloetako eragileekin. Enplegu foroaren bitartez hasi gara lanean hainbat talderekin eta 3 oinarrizko ondorio atera dira beharri dagokienez gertutasun handiagoa enpresentzat, koordinazioa eta osagarritasuna eragileen artean eta berrikuntza handiagoa eta gaur egungo enplegu politikoen hobekuntza. Eta horiek gehitu beharko dizkiogu erronka orokor horiei, trantsizio energetikoari, eraldaketa digitalari, energetikoari, ziurgabetasun handiak, baina baita ere aukera handiak ditugu aurretik.
iraultza handiko prozesu bat dugu aurretik, eta horrek eraldatu egingo ditu enpleguaren kalitatea bera, eta dagoeneko erronka ez da bakarrik ongi lotutako eta ongi ordaindutako lan bat izatea, baizik eta gaitasun eta ahalmen profesionaletan egokitzeko aukera emango duena. Egokitzeko aukera hori ez da izan behar soilik ordaindu dezaketenentzat. Erronka publiko bat izan behar da, legea jaso behar dugu. Eskubide gisa inor atzean gera ez adin. Etengabeko prestakuntza baten bitartez, beraz, lagunok lankidetzarako deia egiten digute, departamentutik, sailetik, atsegin handiz, egingo dugu gidaritza lana, kontuan hartuta enplegu arloan parte hartzen duten eragile guztiak. Enplegua sortzen duten enpresei arreta eskainiz, bermatuz langileen aurrerabidea. Gizarte kohesioa helburu bat izateaz gain, krisialdeetik ateratzeko bada ere inbertsio bat herrialdean egiten dena lehiakortasuna hobetzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, kongresu honen lehenengo analisia hitz hauekin amaitzen dut. Eskerrak emanez zuen parte hartzeagatik, atsegin handiz, irakurriko ditut ere, ateratzen diren ondorioak eta jarraian Nadia Calviño, Espainiako Gobernuaren lehen presidente ordeari emango diot hitza nahi duzunean.